Hezkuntza, enplegua, industria eta berrikuntza. Horiek izan dira gaur Eusko Alderdi Jeltzaleak zabaldu nahi izan dituen mezuen zutabeak. Bilbon Hegiko gazteekin egin duten ekitaldian, kongresurako hautagai bizkaitarrak gazteei esan die eurena denari eusteko, alderdi jeltzaleari botoa emanez, autogobernua defendatuz eta ondorioz osasun sistema hobearen, ongizatearen eta hezkuntza sistema hobearen alde eginez. Hautagaiak Eusko Alderdi Jeltzalearen programari erreferentzia egin dio, enplegu alorrean hainbat ekimen konkretu jasotzen direlako. Besteak beste azpimarratzekoak dira 2012ko lan erreformaren aldaketa sakona, gazteen enplegu beharrei lehentasuna ematea esperientzia hartzeko programa berezien bidez, kalitatezko lanpostuak sortuz edo lanbide arteko soldata minimoa handituz pixkanaka bada ere. Baina gero zer gertatzen da? Politika batzuk egiten ahalegintzen gara konpetentzian doguzelako bekak esate baterako. Euskadi da autonomi elkargo bakarra, bekak, bere kabuz atera leikezanak. Eta ere zer egiten dago Espainiako gobernuak? Errekurritu. Eta zergaitik errekurritu? Ba, eurenak modukoak ez direlako. Ba, bueno, guk lehenengo eskumena daukagu. Gureak orekatuagoak dira, jende gehiagori heltzen jakoz. Kopuru, diru, laguntza handiagoak daukie. Zergaitik errekurritu? Jendea txarrago egon daiten? Ba, gero nok aldatzen dau abotsa Madrilen. Ba, geu. Eusko Alderdi Jeltzaleak aldatzen dau abotsa Madrid eta dino, hori ezin daiteke holan egin eta ezin da jarraitu, eta gure gazteak eskubidea daukie beka horiek eukiteko. Goizean ere industria eta enplegua, ekonomia izan da ardatz nagusia Gipuzkoan, Eibarren egin den ekitaldian. Bertan kongresurako hautagaiak Joseba Agirretxeak hemen egiten denaren aldeko hitzak izan ditu. Ba, hemen ondo egiten dena han defendatu behar dugulako. Eta handik hemen ondo egiten digute, hemen ondo egiten duguna eragotzi behar ez digutelako. Arantxa Tapia ekonomiaren garapen eta lehiakortasunerako diputatuak berretsi egin du langilego osoaren eta Euskadiko ehun ekonomikoaren alde egiteko Eusko Alderdi Jeltzaleak irmoki hartuta duen konpromisoa.